Belaunaldiz belaunaldi baztandarron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin Zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Neguko paratzea, garaiko elikagaiak haien ziklo naturala jarraituz ekoizten dira. Prestatu behar dugu orain, porruek, berberetxoekin eta salsa romeskukin. Orduen, hortarako beharko dugu porruek, salsa romesku, piper beltza, gatza, berberetxoak, latazkoak, limoizukua eta oliba. Orduen, hortarako lehenik jarriko dugu berberetxoak bol batean, jarri dugu hemen berberetxoren zukua. Beraz, botatzen dugu orduen berberetxoak ja likidorik gabe. Jartzen dugu salsa romesku 3 koilara da. Salsa romesku erosten alda, edo bertzenaz, iten alduzte prestatu ere bai, Ez da sobera zaila. Jartzen duzue labe batean 4 tomate, kiki, gero ere baratxuri buru bat, eta almendra batzuk da dena tostatzen. Orden, behin tostatuz gero, jarri bol batean, eta pureatu dena tomateak, baratxuriek, almendrak, baita ere ogi xigortua ere bai, pixka bat, eta ez dutela aipatu, eta baita ere pimiento txorizero edo bezenaz ñoraren haragi hori. Eta dena nahasi, pureatu, eta hau arras goxoa da, proposa da, arrainakin jateko, eta baita ere haragi txuriarekin, hau da untxia edo oliaskoekin ere arras goxoa da. Orden, guk erabili behar dugu untekoan berberetxoarekin, gatza pikin bat botatzen dugu, piper beltza ere bai, eta limoizukua ere bai. Eta utziko dugu dena marinatzen. Hauxe izango da gure porruekin erabiliko dugun akonpainamiento edo guarnizioa. Erori zaiko pepita batzuk, ezta? Eta nahazten dugu dena. Laxen, eta hortxe utziko dugu pixka bat marinatzen. Eta biztartean, egin dugune da orain, gure porrua garbitu eta frijitu. Berdea kenduko diogu, bakarrik txuriaren zatia erabiliko dugu. Lako zatitxoak zora bere egingo dugu. Bat garbitu hartugu, normalean legarra izaten dut eta hau olio pikin batekin zartainan poliki gorrituko ditugu.
inertio. Porrua sufrearen iturri da. Sufreak keratinaren sintesian parte hartzen du. Keratinak larruko zelulek duten traumatismoei eusteko ahalmena hobetzen du. Alzenekien Herodotoren arabera piramideak eraiki zituzten esklaboei, baratxuriak, porruak eta tipulak eman zitzaizkiela jateko osasuntsu eta indartsu egoteko? Olio pitin bat botako dugu, pizket. Eta hementxe gorrituko dugu gure porrua. Bale, gatza botako diogu. Bueno, hasi direia gorritzen pizka bat, gorritzen direnean pizka bat gehiago, berberetxoren zukua jarriko diogu eta utziko dugu pizka bat karamelizatzen. Bueno. Horrela. Osagaiak: 4 porru, berberetxo lata bat, 3 goiarakada romesko saltsa, goiaratxokada bat limoiur, piper beltza ehotua eta gatza.